Kaixo, bikote. Kaixo. Bueno, benetan, ederra, mendikan entzutea egitasmo guzti hauek, eta garrantzitsua jendea konturatzeko hau existitzen duela, ere? Bueno, galdera do komentario deserosorik egin dizuete zuei bai zuri izeba bezala edo ikaslagun bezala? Nire inoiz ez. Bakarrikan komentario honak edo ez dut inoiz nabaritu inorengan ezer txarrik edo jarrera deserosorik edo inoiz ez. Jaso dezuna ez, kontrakoa ez, izan dela positiboa beti, bai, eta gainera galdetuz edo interesa edo pues interesgarria, ose ondo, bai, beti. Bai, eta Iker? Ere orokorrean gauza positiboak, azken finean pertsona bat ari zara laguntzen, baina igual noizbait galdera negatibo bat moduan ea denbora gehiegi galtzen dudan horretan, baina nik beti esaten dut horrez dela denbora galtzen, inbertitzen dela. Askotan nola daukagun joera hori, ikusteko bestenganako danen zerbait galtzea bezala dela eta bakarrik guretzakoa danen, ez hor, oreka bat egon barra dauka guztian bezala. Nola irikitzen da itxita dagoen bihotz bat? Maitasunez. Maitasunez. Eta epaitu gabe. Eta zintzera izanez, eta zuk zarena emanez. Eta maitasunez, ez dago besterik. Harreman guztietan bezala. Maitasunez, hitzorrek ez, zenbat ematen duen, Iker? Denbora eskeniz ere, azken finean ume hauek harrera etxeetan bizi dira, eta horrez daukate haien familian langile batzuk gaude, baina hainbat ume dituztenez haien kargu, ezin dute denbora individualizatua eman umeekin, eta orduan alde hau asko baloratzen dute. Haientzako bakarrik egotea pertsona bat, haiei laguntzen eta haiekin egoten asko baloratzen dute. Bai, askotan esan dezu ez, babes emozional hori eman alizateko, askotan profesionalek ezin dute ez die iristen, asko dielako orduan zuekin ez, babes emozional hori gehiago iristen da beraien gana. Zer sentitzen da izeba izatean? Zure kasuan? Bai, oso handia da niretzako, nik ez katillo barik gainera, eta esperientzia oso berria, eta asko aldatu nau esperientzia honek, ikusi ditut nire aurreritziak nitunak, edo baita ikusi dut nire buruan beste egoera baten, eta, pertsona berri bat ezagutuz, eta, erronka bada, hasieran erronka da, eta jungo da, ez da jungo nola ingo dut, no? Ondoari naiz, hori askotan galdatu dut nire buruari, no? Ondoari naiz, porque ez dakit, no? Ez da kasu erreferentziarik, orduan, baina, gero oso aberasgarria da, eta batez ikustea zure hiloa baita dagoela gustora, no? Esan dezuzuk aukera eman dezu beste pertsona bat deskubritzen, zure burua ere, gehiago deskubritzen dezula. Hori da ez? Zuk ere, Iker momentu baten esan dezu, gehiago eman eta jaso hortan ez, zuek ere asko jasotzen dezutela hor da deskubrimendu hori. Eta zuk, Iker, ikas eta lagun, zer ikasi dezuzuk? Pila bat. Haiei laguntza handia ematen diegu, baina haiek ere gu asko laguntzen digute. Harremana oso estua da, oso pertsonala, eta orduan asko ikasten dugu. Haiekin denbora pasatu behar dugu, orduan organizazioa, umeekin egotea, laguntzea oso garrantzitsua da eta oso baliagarria. Hemen horretikan askotan esaten da ez, bizitzan galduta gauden momentu batean edo ez dakigunean zer egin, voluntariotza batek asko ematen digula gure bizitzan perspektiba berri bat edo beharrak ikuste edo norabide bat jartzen digula beste balore batzuk eta behar batzuk ikusten eta hor asko ikasten dela. Elena, nola deskribatuko zen eguke zure hiloba? Guk ez dugu ezagutzen? Neska gaztetxoa da, alaia, divertigarrea, inteligentia, bihotzonekoa, familiarra, oso familiarra da, asko baloratzen du bere familia eta bere taldea, eta bihotz oso onekoa da. Eta oso bizkorra baita, bizitzarako, errekurtsoa ditu, eta ikusten da, baina asko errespetatzen ditu pertsonak,
desberdinak, pertsona desberdinak, eta berak ez daka arazorik, eta, bueno, oso majoa eta oso jatorra, eta hori, batez ere oso ona, oso pertsona ona. Eta baloreak ditu bizitzarako, eta hori asko da. Momentu batean esan ez igandeak, jendearentzat normalan igandeak nahiko egun txarra izaten dira, astelenean pentsatzagatik eta zuretzako zertan bihurtu dira igandeak? Pues ilobarekin egoteko igandeak eta egunak, eta niretzako egun oso ona da. Porque gure egun bizitzataz hitz egiten dugu, eta konpartitzen dugu gure bizipenak. Bizipenak, elkarrekin. Hori da, bai. Iker, zure ikaslaguna nolakoa da? Bueno, adinarekin doa hor, adinak ere hormonak eta horrela eragiten dute. Bai, orduan tope dabil orduan. Bai, mugitua, baina oso barregarria, oso ondo pasatzen dut berarekin. Eta asko divertitzen gara, jolasten, baita ikasten ere. Baina oso barregarria laia, futbolzalea, eta oso pertsona ona ere. Bai, ze ona ez, prozesu horretan baita esan dezuna zuk ez hormonak, eta ja berez zaila balima da askotan ez, harrera etxe batean dagoen pertsona batek beharko duen babes hori handiagoa da, orduan zu bere ondoan egotea beretzako hori asko izango da. Bidelagun izateak zer sentierazten zaituzte zuei? Anaia txiki bat modukoa da, ez? Azkenean berarekin denbora pasatzea, hainbat gauzatan laguntzea eta hori, berataz kargu izatea, naiz eta oso denbora gutxi izan. Hori, anaia txiki bat moduan hartzen duzu eta azkenean berataz arduratzen zara eta ondo. Anai txiki bezala, ze politxa. Niretzako zentzua ematen dio nire bizitzari alde batean. Eta oso importantea da. Ikusten, sentitzen dudalako, ematen dudala zehose nire inguruko jendeari aparte, no? Eta horrek asko betetzen du. Benetan eskerrik asko guk hemen esaten dugu ez bizitzan vitamina izan barra gala eta vitamina eman barra daukagula, bazoek vitamina asko ematen aizate, jarraitu vitamina pila bat ematen. Mila esker hona tortzagatik eta joan zitezkete berriro. Ara, eskerrik asko.